Kaixo, nire izena Daniel Pablos da, eta bideo honetan tresna digitalak erabiliz atzera elikadura nola egin daitekeen ikusiko dugu bi adibide praktikoren bitartez. Atzera elikadura hauek ikasleei bideratuta egongo dira. Kasu honetan, ikasleek jarduera bat burutu dute taldeka, non talde bakoitzari energia iturri ezberdin bat ezarri zaio. Honekin, informazio aurkitu behar izan dute, eta ondoren Word dokumentu bat eta aurkezpen bat entregatu dituzte, Google Docs eta Google Slides plataformen bitartez. Hauetan, energia iturriari buruzko informazio garrantzitsuena jarri dute. Adibidez, energiaren deskribapena, nola lortzen den, beraien abantaila eta desabantailak, eta abar. Bi dokumentu hauek irakaslearekin partekatu dituzte, eta etxera elikadura emateko bi metodo ezberdin erabili dira, testu bidez eta bideo bidez. Hala ere, bi kasuetan jardueran egindako gauza negatiboez gain, positiboak ere aipatu dira, ikasleen motivazioa indartzeko asmoz. Google Docsen egindako dokumentuaren atzera elikadura testu bidez eman da, plataformak eskaintzen dituen anotazio tresnekin. Hau, ikasleek partekatutako dokumentu baten adibidea litzateke, eta honen gainean anotazioak jarriko ditugu ikasleek ikus ditzaten. Adibidez, izenburua aukeratuko dugu eta anotazio bat jarriko dugu. Azala, izenburu originala aukeratu duzue, eta portadan beharrezko informazioa dago. Hala ere, diseinu aldetik ez duzue ezer hobetu, eta ez duzue irudirik sartu. Eta komentario hau publikatuko genuke ikasleek ikusteko. Beste bat izan daiteke, adibidez, aurkibide bat sartzearen gomendioa. Beraz, hemen jarri dezakegu. Aurkibidea. Aurkibide horri bat sartzea gomendagarria litzateke. Eta horrela komentarioa gehituko genituzke. Beste bat, ortografia akatsak zuzentzeko izan daiteke. Adibidez, kasu honetan, kontuz. Eta zuzenketa jarriko genuke. Komentatu. Metodo honen abantaila bat, ikasleek zuzenketak dokumentuan bertan ikusi ahal dituztela da. Eta irakaslearentzat ere tresna erosoa da. Dokumentua irakurri ahala, anotazioa jartzeko aukera daukalako. Desabantaila bezala aipatu daiteke, pixka bat inpertsonala izan daiteke. Bigarren adibidea, Google Slides bidez egindako lanaren aurkezpena izan da. Kasu honetan, atzera elikadura bideo baten bitartez eman da. Horretarako, pantaila eta ahotsa grabatzen dituen aplikazio bat erabili da. Kasu honetan, Windowsen herramienta de recortes. Honetan, pantaila grabatzeko eta mikrofono aktibatzeko aukeratu eta hizketan hasiko ginateke atzera elikadura emateko. Adibidez, kaixo ikasleak, bideo honetan zuen aurkezpenari buruzko gauza batzuk komentatu nahi dizkizuet. Orokorrean, jardueraren edukia oso ondo dago eta ikusten da informazioa ondo bilatu eta ulertu duzuela. Hala ere, diseinu aldetik hobetu beharra dago, ez duzuelako inolako irudirik edo diseinu originalik egin, eta hori garrantzitsua da aurkezpen bat egiteko orduan. Horretaz gain, edukia ongi dagoen arren, aurkezpenetan simplifikatzea komeni da, eta hainbat testu ez erabiltzea, ikusgarriagoa izateko. Zuzenketa hauek egin astean zehar eta animo asko. Hau izango litzateke bideo bidezko atzera elikadura baten adibidea. Metodo honen abantaila aurrekoa baino pertsonalagoa dela da, ikasleek irakaslearen ahotsa entzuten dutelako. Desabantaila bezala aipa daiteke, atzera elikadura ez dutela egindako dokumentuan ikusten, eta beraz dokumentu eta bideoa kontsultatu behar dituzte zuzenketak egiteko. Hausnarketa bezala, esan daiteke, atzera elikadura emateko metodo bakoitzak bere abantaila eta desabantailak dituela, eta jarduera motaren arabera aproposena aukeratu beharko genuke.